artzain egunaren 25. edizio ospatu zen igandean Amurrion. Goizetik arratzaldera arte lusatu zen giroa herrian eta Arabako hiru artzain omendu zituzten. Oso ondo, inarte ondo doie. Gu artzain tzie beti abototik artizek eta haintxe etxeik guruen ibiliuz. Euran, jak, kastagintzi izten da nien, anboto eruten dauez. Oinez, ja, ez, ja, ni gurte asko dauket eta kaderati operaute beba naute, ni jubileute, ni laro eta laurte daukoaz.